azaldi guzu, basain astean esaten zen zu juniorretan ez zenitula lasterketa bukatzen, eta derrepente baten, lasterketa irabazi ez Euskaldun txapelketan, zorionak, aldaketa itzela. Bai, eskerrik asko. Azkenean ez dakit nola gertatu den, bai, suposatzen dute izan dela lana eta gauzak ondo egitea, baina, bueno, agian ere bai sorta izan dut, baina, bai, posik. Gaur lasterketa gogorra zen eta oso ondo indezu lana. Bai, azken fina magekinekin igoeretan aitza aurpegi emango zuela, eta probatu egin dut bajadetan apur bat arriskatzea aurrean sartzeko, eta Lekoitzaneko bajadan egin da korte bat, eta handik heldu gara metara, eta metan sprintean nahiko ondo. Konfiantzakin lasterketa buruan zinen, edo pixka beldurra lehenengo aldietan hor egotean? Hasieran ez nukan konfiantza handirik, apura txarta aurkitu naiz, baina gero Lekoitzo ostean ikusi dut heldu ginela, hor lasterketa zegoela, eta azkenen konportuan ez naiz geratu, sufritu da, baina ez naiz geratu, eta ikusi dut hor irabazian nuela. Lehen Euskaldun txapelketako lider zen? Bai. Eta liderra defenderatzen? Bueno, hori ikusiko dugu, labora lozen dartxoago, kajar ere bai, gero finisher, oraindik ez dauka, ez ditu egarri bere txegendaririko berenak, hasi ikusiko dugu. Zorionak. Eskerrik asko.